Ongi etorriak txorien esasoi honean programara, arratsaldean zigor. Arratsaldean. Ongi ez? Astea, ekiteko pres. Beti, topea, pila kargauta. Posten naizeren eta gaurko eguna arrandiazkoa izango da. Bai, gaur gogorrekingo diogu astelenari zerekin, errezeta honekin, erreboio arranditsua ala bongole saltsarekin. Hau da, rodabaioa la importancia con salsa bongole. Nola, gustatzen zen izen hori, Hemen izan ditugu patata arranditsuak, eta, ni hasieran, claro, ikuste duzu, sukaldaritza munduan patata sala importantzia ezaguna da, eta gaur iztegian behiratzen duena, eta arranditsua, eta arranditsua bebadu kolako indar berezi bat, eta, Garrantziazkoa, edo handia, ez? Handiak diren gauzak. Osa, goi mailako errezeta. Bai, eta goi mailako errezeta honekin, hain garrantziazkoa dena, edo arrandiarekin bat datorren, datozen kasu honetan Lazkaoko arraindegiak dira, bai Artano eta bai Lorena. Inguru horretan zinez ezagunak, zinez garrantzitsuak, eta batipat zergatik, bertan eskaintzen duten kalitatearengatik eta zerbitzuarengatik. Hau dena saioan zehar ikusi ahal izango duzue, eta denak ezagutzeko aukera izango dugu. Hor esaten da batzutan, ez? Arrai ona jateko bakarrik kostaldeko herrietan da, ez? Kostaldeko arraia hor bertan, eta ikusiko duzue, distantzik, jarki mozten ditu Artanotarrak. Gure errezetari ekiteko nola den prozedura. Lehenengo eta behin ingo dugu honako fumet bat, baina fumet hau, gauze guztik edo osaigoi guztik hemen sartu eta inbarren ingo dugu lehenengo barazkik ingo ditu moztu, eta pixkat erregosi. Honekin, zaporea pixkat altxatzeko. Jarraia motako dizkiogu, honako erramu osto batzuk, baita ere ardoa, azafrai pixkat gatza, eta nola ez. Gure erreboioa prestatuko dunera, gaur, solo motan izango da. Horregatik eskatu diot, Joni kasu hontan, Jon eta bere arreba Lorenari favorez, atea solomoak, eta ezurra gorde salda itxeko. Hemen, esan eta egin, hemen txen jarri ditea. Orduan, salda itxen jartzen dunen, ingo deguna da patatak zuritu, medaioietan moztu, 2 zentimetrotakotan gutxi gora bera, ingo ditu arrautzetatik pasa, lehenengo irinetik, gero arrautzetik, eta frigituko txu ekilore olioan. Hau jarriko txu labeko erreteiu baten. Eta jarraian, honi gehituko diogu, hemendik ateratzen den salda. Eta kasu honetan ingo du labean. Eltze baten beharren, jarriko du labean iten, 21 minutu, 28 beharko dituzke. Bitarte hortan ze ingo deun? Gure bongole saltza. Bongole saltza egi esan izena ere arranditsua eta apaina duen arten, honako txirlak die tomate saltzatan. Hortako ingo deu lehenengo txirlak garbitzen jarri, gu jadanik garbitzen jarri dauzkegu, ur hotzotza eta gatza eskukadatxo bat. Area botatzeko, garbitzeko. Iragaziko ditu eta jarriko ditu egosten uretan. Behin irikitzen dienen zuaitzali eta txirlak aterako ditu eta ure gordeingo deu. Zertarako, tomate saltsari nasteko. Eta tomate saltsa ingo deu lehenengo tipulatx batzuk hartu, txikitu, tomatea gehituko diogu eta joango ga txirlan ure pixkat nahasten. Txirlak oskoletik ere atera eta bertan sartuko ditu, eta gero perrexil pixkatekin apainduko du, zaporea emateko ere bai. Zengo duen, labekoa doi inda daun arte hortan, ingo dituna da erreboio solomoak, lau atatzen zaizkio labakoitzari, plantxan ziztu baten rirra markatu, eta sartuko dizkiogu saltsa horri. Eta bukatu labean bukatu. Hoi da, patata arranditsu hori gehituko diegu, eta 4 minutu bertan izango ditu. Aterako dugu eta plateraratza izango da. Plateraratza izango da oinarrian patata arranditsuak, gainean erreboioa edo rodabaioa, eta honen gainetik saltsa hau txirlekin. Eta amaitzeko, hemen indegu perrexil olio bat. Gaur ez du emango denbora hau itxeko, azaltzeko hemen, baina, datozen egunetan edo ekarriko du errezeta, beraz, adion, dani, lanen asteana. Amen. Zu patata zuritu. Amen. Nien lana? Zu horretan ni hemen. Vale. Hortxe, bani, nereakin asteana, esan bezala hemen, barazkik erregostera. Hortarako, olio txorrotaratxo bat, eta honi, kaina bikaina. Patata arranditsuak, esan duena jaione, izena ja bera bakarri ja arranditsua da, eta denbora aldi honetan ingen genituen, ero iazkoan? Iazkoan ingen genituen... Honekin boilurrarekin betetako patata arranditsuak, eta horre baizela ja arranditsuak. Azkenean ja izena bakarrik, garai batetan, patata batzuk egiteko arrautzatik eta irinetik pasatzea, jende askontzako izango zen zerbait berezia, arrautza bat
arrautzak gastatzia patata simple batzuk jateko, baina, bueno, azkenean, egia da errezeta hontan, ero patata arranditzuetan garrantzitsuena da erabiltzen dugun salda, ez? Patata horiek egiteko erabiltzen dugun salda, eta kasu hontan be, ingo duguna da salda potente bat, baina arraiana guk. Orduan ingen duen oiasko salda on bat, eta patatak azkenean bere zaporea, patata gehiegi ez dauka, hartuko duena da, guk botatzen diogun horren zaporea patatak, ez? Azkenean, eta emeki egitea, eta bueno, azkenean, geruzatxo horia, arrautza estatuaren geruza, gero zurgatzen duenean honen ura da, bueno, ja, erraboilo barek, zoragarri hongo, bakarri patatak ja, Jaione? Baina, arrandiari gorenerakin hasita. 2.0, errezeta hau da, 2.0, eta bueno, bain dato zen, fetxa ero egun berezi hauetarako nik uste dut, interesgarria izan aldan errezeta bat. Eta ondo geratzen zaetena danekin, lana, bueno, lan pixka dauka, baina nik uste dut, hau patatak egiten daukazuen lan gehien, eta gero momentuan ja jendia mailan da honean da hori, azkenian, ez? Arraia jarri gainean, eta guk kasu honetan, erreboioarekin ingo dugu, baina nik uste dut errezeta honetan ondo geratuko za, lupia, urraburua, ero zuen eduzena, lehatza bera ere, ondo geratuko za. Bai, aukeran bai, eta gero tarten emandako eskaintza hortan beti izaten da, ez? Basatia edo aztegikoa, hori norberaren esku, norberan poltsikoan esku, baino benetan mereziduna da basatia hartzea kasu honetan, ez da, bueno, biak, hori guk egin duen baten, kuadriako froga, eta hortarako, bueno, gure kuadrian niko animatua gara, aiteko horrelako esperimentuk, sartu eta lupia, erosi, basatia eta bestea, aztegikoa. Venga, eta hain menu, eta esan ez zein da jan, eta berezitasunak. Eta, bueno, hauekin ere berdina, erreboiloarekin hartu, eta hartu erosi bat eta bestea, eta, bueno, ezberdintasunak, lehenengo biztara ikusten dienak, eta gero, bueno, lehenengo nik uste dut, zaporia eta testura. Bi horiek dira nik uste dut testuran asko nabiltzen da. Ni hasiko nintzateke gantzatik. Bueno, hori, dakaten gantza, bai. Baina gero nahi esan, ahora sartzen duzunean, eta ez da berdina, oiaskoak inbezala, Jaione. Etxeko oiaskoa janduenak, oiasko bat horre burrukan ibiltzen danan, zelainan korrika bere beste anaiekin eroan arrebekin janaria lortzeko, ero bizilagunan txakurra gandik iez egiteko, ero aseria gandik iez egiteko, horren, aragi azkenean, ez daukez ikusi, testura gogorragoa da, oiaskoie, baserriko oiaskoak, legunean jarri gendun guko harrian, da bat, hau gogorra da, ez, horrela da. Da. Zertara oitxu gara. Mamitara. Hori da, lasai da, oio bat, keto, eta gero horren araia, bai, xamurra bai, bigunagoa, baina gero, zapore aldetik, eta esan dakoa, testuran. Izan behar da, bravo, valiente, Petxo, eta patatak aipatuta, ze hona dien baita, honek, patata sala, barraba, esateko, patata mina. Minak, bueno. Ez zera patata minxalia, Jaione? Bo. Txorien egin izan du, baina mateolan beraien errezeta tradizionala benetakoa, hor Madrilen egiten zan hauitakoa, eta hau jateko nahi eta nahi ez aldamenean likido bat izan behar duzuna. Bestela, batzutan minegiak bebai, Dio bat. Ni nazozo ere inozale, bakizu erramoa ni batekin konforme, baina bai, patata minai bota eta bota mina. Ez, bota gehiago, ez dakanakin nahikoa da. Eta patata minak esaten dugunean, salsa mina egin beharra, ez hartu eta tabasko pixkat gainetik bota, ez. Zamara tomate salsa potente bat, piperra bota beldurga, Baratxuria bota beldurri gabe. Bai, eta gero hartu eta parranda batea, eta zuen, bueno, triunfador, gero. Zala, brandi triunfador. Bai, veterano. Zera hundilla, Bueno, hemen. Veterano, triunfador, zan hona, Jaione. Vale, hauek moztuko izizut? Mercedes. Vale. Hemen, esan dako barazkik erregosten. Jarraian botako dioguna, ardoa eta alkola lurrintzeko honi emango diogu, kaina, esaten dena. Jak. Azafrai unako ari batzuk, eta oain, burruka eukiko deuna da, erreboio ezur honekin nola sartu. Ez lasai.
Bueno, gu honekin burrukan gelditzen gara, hemen ikusten dugu burrukarako prest dagoela zigor, eta zuek ikustazue Lazkaoko Artano arraindegia. Lazkaon gaude eta bertan oso ezagunak dira Artano eta Lorena arraindegiak. Eta zerbitu itzela emateaz gain, bueno, gehiago ere badago zer kontatu, ez da Lorena? Kaixo, hola, non. Bai, badago, nik ez bueno, herri mailan ezaguna gehala, bi arraindegikin, ja urte asko daramazkigu, eta egunerokotasun baten, kontentu, bai, herritik kanpo ere bai, pixkat ezagunak gea, eta eguneroko burrukan. Eta nola definituko zenituzkea zuen arraindegiak? Bale, nik usten dut urte pila bat damazkigu esperientzi moduan, profesionaltasuna, kalitatea, zerbitzuare, nik uste oso garrantzitsua dela, eta gertutasuna ere bai, eguneroko jendearekin. Eta horrek asko balio du. Hori da. Azkenez salmentan nabaritzen da. Eta erakusleioak bere garrantzia izango du, ez? Asko. Nik uste egunero juten produktu beti egunero, portura, produktu freskoak, eta ikusi dezun bezala, aukera desienterekin egunero, eta movimentua dago eta garrantzitsua da. Bueno, ikusiko du gertutik. Lorena, 3. belaunaldia zaraila esan diguzu, baina gutxi gora beraz zenbateko ibilbidea du arraindegia zuen familian? Ibilbide osoa, 67 urte. Aurten eramak egin ditu 50 urte, jabea lanen, nik Damazkit 22, osake, 3. belaunaldia 22 urte azkena. 22 hori zure bizitzan erdia edo izango da? Nire bizitzaren erdia, justu. Eta 22 urtetan zer aldaketarik somatu duzu? Eta aldaketa gehiago somatu dut, egondikan atzera xego, ez da, lehen arraina adibidez, ambulantezan gure aitxona, eta orduan saltzezan temporadako arraina. Eta gaina kasi garbitu gabe. Orduan, orain, salto handi horrekin, orain daukazu temporadako arraina da fuerteena, baina saltzen da denetik pixka, porque aukera dago. Eta garbitzen da, pila bat, elaboratzen da pila bat arraina. Jendeak ez daukala denbora askoi, denak lanen gaude, eta egiten da zerbitzuk ekomodidadena, dena prestatuta. Osake, nabarmen aldaketa. Guztiz. Bai. Hemen argazkin ikusi dezakegu ez? Zuen familiako irudia, bertan zaudete. Aitxona, guraso, kanaie eta nik. Bueno, eta egunerokotasunen, azalduko zen iguke gutxi gora bera nolakoa den egun bat, hemen, Artanon eta Lorenan. Batzuk generaita eta nahi azten dira oso goiz, 3:00 lehenengo jartzuna juteko, hango erosketak egin eta gero pasaira portura. Hola, egunero. Etortzen dira 8 aldera. Guia hemen gaude. Furgoneta deskargatzen da eta prestatzen da dena mostradore guztia. Eta 8:00 martxan jartzen geha. Jendea goiztar juten da lanea, orduan pasatzen da, telefonoa asko dago, lan egiten da enkarguz pila bat, gero eguardi etorri eta presto daude enkargu, orduan oso erosoa da. Eta bakoitzen urdutegiekin, zerbitzu bat, eta baina goiz guztia tope. Ze iruditzen? Txurar. Eta historia, una. Hemendik gainean nik esan duzunean lehenaz ez, nola erreboioai atara izkizu duten Solomoak eta hemendik nire miresmen eta animo guztiak Euskal Herriko arrandegi guztiei, ze gaur egun dena egiten dizute. Edo zein arrain eskatu eta nola nahizu, azalakin azala gabe moztu gabe, laberako erregozita egiteko, garbitu gabe, dena. Lehen garai batean igualtzen naiz, arraina erosten zendun, esaten du nahi dute bitxitxarro, lehatz bat, eta jazta. Eta eskatak entzez izkizuten, askoz gehiago ez zuten egiten. Baina gaur egun antxoak eskatzen dituzu, eta keinen bat antxoana da oso, ez? Nabaria, ze antxoak garbitzea, bere lana bada. Eta antxoa garbitu, eta ez bakarrik garbitu. Nahi izan ezkero liburuan irekita saltzen dizkitizute, hartu eta zuk arrautzezta jateko. Aukera dena. Pazientzi ere latza izateko. Pazientzi, bai. Eta lana baita, Bueno. Bai, hemen. Ala nola sartu du, kostazaio, zuen sartu nahi. Klikla, ez ziztu baten inda. Egia esan espektakula. Espektakula, kostazaigu earki. Hemen, hau bor dao, eta sua pixka jetxiko diogu. Bai. Eta aparrorik entzen joango ga, pixkat gero garbigo izate aldea. Hemen, saldaketa betire izateo Bai, eta gaina lehenengo aparrorik omenea kentzia, eta gero
arrai salda bat izan da, 15-20 minutu gehiago, ez da komeni. Hau ez da haragi salda moduen, 2 ordu, 3, 4, 5, 6, 8, 10 ordu irakiten izan behar dana. Nahikoa izaten da, normalian, ordu erdi asko jota, baina 20 minutu ginero nahikoa izaten da. Bueno, bai. Eta beste aldetik, gero gaina kontutan izan gehiago emango diogula laben, beste 20 minutu, orduan. Hemen daket zigor bitu, atzekalden. Bale. Prest. Ni oso ondo. Bixen plaz. Hau da. Profesional. Gure Mariez Gurrena. Eskerrik asko. Originala izatea zer den, ez? Originala. Parla bate burruke nadie te alaba. Zer da originala, jaien. Zer da originala edo handia izatea, ez dakit batzuk horraitzei ez, beraien ideak patentatzen da. Bueno, honek badakizu patata minekin, hor Madrileko bi tabernara hili ziren, hor burrukan, beraien haumentzala rezeta. Zenba gauzakin. Hor, duela gutxi ikusi nuen olako dokumental bat, estatu batuetan, janariak hasi zienen gaur gauza berriak asmatzen eta patenteekin ze burrukak egon ziren, izateko zein izan zen lehenengoa hori asmatu zuena. Eta hori, gero etorri zen, eta hemen ere, honekin patenterik badau jakien batekin. Nahi dut esan, badakit, ez dakit, izoskiak ez dakit zen botatakoa, badaukate patentea. Zereala badaukate beraien patentea. Baina errezeta batek? Bai, esango nizuke, esferifikazioak eta lehenengo sortu zenak, adibidez. Bai, hori patentatuta da. Esferifikazioa gaina lehenengoa uste dela zuzenekoa, eta gero daude inbersak edo ez, alderantzizkoak eta baino lehenengoa esango nizuke patentatuta da. Eta patentatu, oza, norbaiten nahi badu hori erabiliero hori saldu, nik uste merkaturatu horren, dirua atera nahi bauzu horren kontura, ordaindu behar diozu patentea. Da. Baina urrengo teknikak etorri zirenak edo ustetu handiken, ikutu gabe daudela edo ez, hainbat eta hainbat teknika edo sortu diortik, adar gisa. Azken finean, kopiatzea, gero kopiatzea ere ongi kopiatu behar da. Ondo kopiatzea ez da erraza, Hortik, kopiatu alda, baina kopia on bat itea zerbaitena, eta hor badaude kopia onak direla. Nahi dut esan, esaten, asemat aldiz, esaten, hau erosi, bestea erosi kopia, ze balio duenatik, hobeto bestea. Baina ezke, zein da benetako, ez dakit, zigor, gauzen balioa nundik, oso hori da, pixkat. Gauzen balioa norbera jarri diezaioke, pasatako denbora, edo berak uste duna merezi duna, kasu hontan ez, olako produkturi edo. Baina batzutan egie da, desorbitatu ere jartzen zaiola. Edo zenbat eskutatik pasatzen den. Pasatzen den esku bakoitzake bere puxke edo nahi izaten do. Nik hori askotan, lagunekin daitze egiten dut, ez? Holan, goi mailako jatetxe batera juten dira, eta ez da izer da, hau ordaindu du, eta gehi jandugunerako asko iruditzen zain. Baina eske ez da bakarrik janduzuna. Ez zaude hori ordaintzen bakarrik janduzuna. Ez duzu mailan juntzaenean, paperezko amantala etzeon, ez? Eta etzeon, olako edalontzi normal bat etzeon, ez? Kopa on bat, gero amantala, nahi dute, mantela ero elegantea, aire egokitua egon da, platerak, ze plateretan zerbitzatu dizuten, dena da. Eta gero, platerro hori sortzeko behar izan den denbora eta dena. Hor sorkuntza lan bada, arte lan bat. Esan dezagun, ez artelan bat. Ikuste duzu eta kuadro bate. 200.000 euro. Antzeko da. Orduan hor lan bat badao eta ez da bakarrik, baina kontu da, bakarrik ez daudela ordaintzen. Zenba balioen patata, esatu da. Jan ditugu patata batzuk eta gero arraboioa gainean da kobratu dute 20 euro platera. Hori balio du, diru moduan ez, baina zukatara barko zu zerbait bai, ez? Eta langile eta ordainu barzaie, ez? Ni ja zure esanetara nao, Ja konbentzitzu nazo, Bai, seguro? Bai, guztiz. Hau kobratuko izut 200 euro. Eta hor, ni gertatu zait, egotea marka batzuekin eta materiala holan, kirol materialakin, eta, batzutan jartzen zaie presioa gauzei, ez balio dutena baizik, eta uste dutena jendeak ordainduko duena horregatik. Horra adibidez, batzutan esaten da, honek balio doa hainbeste, etxe bizitza honek balio doa hainbeste, eta batzuk esateu edo zuzentzeko ohiture badauki, ez barkatu, jarri zaio balio hori. Hori da. Hori balio duen. Piskat ezberdin du behar da, bai. Euskalo.
Ez que gara batean, trukaketa egiten zanean da hori, ba, jentea juten zan, eta, bueno, bi kilo patata, eta, venga, hiru arrautza. Eta trukaketa ingo zuten, eta gero ja dirua sartu zan, eta ja diruarekin, hortik hasi zen, baina balioa... Zuk esan bezala subjektiboak. Baina, bueno. Oso. Eta trukean ere izango zituen, beraien gora berak, edo ez dakiz zeri jartziko zioten balio gehien. Hor balio behar dana olakoetan, da, hor nire bikuta da hartan artista. Nola da itzen zaila? Erderaz, regateo. Regateo. Ostra. Dau jente bat, ni lotza pasatzen. Baita nik, Ni lotza pasatzen. Ni gertatu zitzaidan, egon ginen, Nepalen, Katmandun. Bai. Katmandun daude, saltzetik izkizut hemen olako hippie dendak ero, bueno, esatearen, olako eta saltzen dira olako poltsatxoak, eta poltsoak, karterak, honek koloretakoak, eta olakoak, eta ero asko saltzen zuten, txaketak eta neguko txaketak, agian, bueno, kopiak. Bai. Marka faltzuenak eta niko horatzen ez, olako, eurotara pasata, olako 10 kartera txiki, 4 euro. Eta guan junginen kuadri batekin, eta kasualidadia katalan hazien, baina, bueno, ez du nahi esan horrekin ezer, hoi topikoa da, baina hauek, nik etortzen ziren da erosiken nien, 4 eurogatik 10 poltza olako, eta hauek ez, 10 ez, oza, 4 ez, 2. Eta gaina, eta nik esan, baina nola, merkea da zuretzako, ez, baina hauek nahi dute regateatzea. Eta egia da, beraiek beti gero dana jeitsi egin zutela, dena jisten zuten. Osa, berzekiten, eta txaketa batekin entortzen ziren, eta txaketa bat, bai. Ezan izango luma, ezan izango, ez da ze antzarrena eta honena, luma ona ezan izango. Baina ni goratzen naiz, lumazko txaketa bat, hemendik ibiltzeko, oiuan luma bazuzkan barrun ere, berotzen zuen, 25 euro. Eta hauek ez, 15. Eta ni, baina nola, 25 euro baino nun topatuko zu? Baina ez, regateatu din berdala, bestela zerratu iten direla. Eta hori ez da inuen izan zan baita, nik dokumental bat ikusi nuen, eta esaten zuten, bertakoek nahi izaten dutela regateatzea. Baina nik ez du bali hortako. Zer gauze, beti berantzkoa, gorantzkoak, berantzkoa, gustatzen zaigu. Bai. Bueno, gorantzkoa izaten da honako enkantetan, ez? Adibidez, kontrakoa ere badao. Bueno, hori den da nik ikusi dut, arrandegian da hartu. Hau, eta honen beste euro, eta ez da izan. Hori ikusi dut, eta nik esan nion. Aizu, zuru gero supermerkatura juten zanean, ez diozu hartuta, regatatzen kajerai hartuta, jogurra hauek, ostra, 2 euro ez, euro terdi emango izu. Hori ez duzu egiten, ez? Eta jendeak dentatan da bauka hori itxeko da, besedez. Ezin dozin iztu da gaina, ikusita, arraindegi hontan daun eskaparatea edo erakusleioa, hori ezin da, ikusi. Arrabitxoa. Bai, 7 kiloko legatza, Polita. Ez diabla asko ikusten ere, Normalen txikixaok saltzen ditugu, baina hau jatetxetarako eta jendearekiko dagoenen gustatzen zaigu. Ekartzea. Ederki. Eta bi portuk bisitatu ondoren jarraieko lana izango da erakusleioa jartzea. Hemen orden berezidik edo eramaten duzue? Bai, gustatzen zait, pixkatxo bat orden bat mantentzea, baina ez dakigu sekula genero mota etorriko da, orduan, aldan bezala konpartitzen ditut pixkat kajak, baina normalen ematen dut orden bat, bai. Eta bezeroa etorri eta hau ikusten du. Bestela, beste aukera bat bada erakusleio hau ikusteko. Nondik? Bai, WhatsApp talde bat sortu genuen, eta egunero argazkiak bialtzen ditut mostradore guztiarenak. Orduan jendeak argazkiak ikuste ditu bai lanetik, bai etxetik edo ondo etortzen zaion lekutikan, eta gero deitzen naute telefonotik, enkargatu, eta gero prestatuta eta jaso. Hori oso eguneratuta egotea da, Baina, bai, benetan, eta oso ondo dijoa, Ni pentsatzen nuen hasieran igual ez zuen beste funtzionatuko, baina oso gustora gaude. Bai, zerbitzu oso ona da, beste zerbitzu bat. Eta zerbitzu aparte edo, eskaintzate izena bertako produktu izarra? Bai, izarra asko daude, baina guk esango genuke legatza dela, izarrik handiena. Temporadan, arraia temporadakoa danen, beti dauka indarra asko, antxoa bonitok, berezko temporadako arrai hori. Baina bestela generalen, legatza esango genuke.
Eta ematen duzu errezetarik edo gomendiorik, ez? Bueno, hau, plantxan, lurrunetan edo... Bai, ematen da, porque jendeak esaten dut. Zer egingo, nola egingo nuke? Bueno, egin dezakezu horrela, porque gaina aukera asko daude. Arrai mota bat, baira, ezberdinetara egiteko. Eta orduan, gertutasun hori badago, errezetak ematen dira, bai. Eta betiko arraiaz gain, bueno, beste batzuk ere badaude, ez? Bai, badaude, eta orain aukera asko dago gainea, orain dela urte batzuk atzea, eta orduan, beti dago, betikoa nahi duena, esaten dena sotaka bai horrei, eta bestela, animatzen dena, gauza berriak probatzea, bai, deneti dago. Eta zuek hemen arrai asko ikusten du, baina momentu baten, ez zaizuela arrai bat gelditzen, zeiten duzue? Bai, nire ama daukan beste arrandegira, orduan deitzen dio, eta ber gelditzen zaion produktori, eta ekartzen di, edo alrebes ere bai. Berari bukatzen bali mazai, eta ni bali madaukat, pues, bera gestegea, arrai horrekin. Bat du amak eskaririk momentu honetan? Bai, bauke. Bueno, ni joango nahiz amangana era. Oso ondo, guazen ba. Jaione, imaginatzen zazu goxo kontxan, han igerean zaudela, eta batean, agertzen zazu katxarro hori, ze susto eman behar dizun? Bai, Artano, bai, hemen, bai. Artano, etorri. Hori ni lehen guzua hiltzenaz. Bakizu, menditik horrik ajuten nahi zenean, oiagorrak altzatzen jot, nahi gabe, beti oiagorrak, eta sustua, eta lehen guzua izatea dut. Igor, hemen, oiagor bat hemen, belatxik eta azpian, eta tak, eta oiagorra negoten da horrengo unien da. Gero, deitze eta, jazta, ez dizu horrengoan sustoik emango. Bueno, errezeta! Patatak, zatu ditu, arrotzetik pasadetu ditu, frigitu ditu, olioa xukatu duen, paperakin eta guain salda. Ikusten azafraiak ez kolore mateion? Eta azafraia jendeak uste du bakarrik kolore ematen duela, baina azafraia dauka oso usai berezia, benetan. Bueno, kolorean gati bakarrik ez lioak eolako balioa jarriko. Baina jendeak uste du, zenbat aldiz pailletan saltzen dute, koloratzaile hori saltzen dutena paillena. Beste imitazio bat. Hori da, baina gaina txarra. Txarra, kontu honetan txarra. Bueno, nik uste listo, gero nahi deu. Zu pentsa, hori erabiltzen dutela, eta ja uste dute paella normal, paella bate dauka, kolore hori, baina gero, azafraiak ematen dion, zaporea eta usaia. Hori garrantzitsua dela, nahi eta nahi ez. Presioan, gauzean presioa eta esan du, azafraia zen balio eta jende, hori astakeri bada, egia da, kapitalismoan kontu honekin, etorri zantana merketzea eta gaur egun eroste itxun gauza presio batzuetan, nik ez dakit hori izan beharko luke bere presio, pentsatu behar duguna merkeegi ez dugunero... Esan nahi dezuna balioan jarri gabe. Balioan jarri, hori da. Eta orduan, baserritarren da askoren gero produktua ikuste dituzte, da hor, baina supermerkatuan hori 2 euro merkeagoa da, baina... Hemen babarrunak ere ikia jasotzea, bereiztea, adibidez... Eta han saltzen dituztena nondik ekarri dituzte, zenbat ordaindu dute hoiegatik, hori beste gauza bada, azkenean, eta hor lan zenbat eta zenbat gauza. Presioa, eta hori beti izango da, nik uste dute, izketa gaia eta burruka gaia. Bueno, hori da, batipat, Eta gaur egun ez zuten nahi gara, oin gure, haragi ekoizleak eta ari dira duela ia 30 urteko presioetan saltzen beraien txalak eta pentsua, lemunien esan ziaken, eta ez dakit, ni uste dut aztakeri badala, baina hilean ia 1.000 euro gehiago kostatzen ari zaiela pentsutan aideala gazta. Jainkoa. Aztakeri bat. Aztakeri bat. Txirlas! Ala bongole. Hemen, ez. Italieraz da, bongole italieraz da. Bust emango diot. Bai nola? Txerto. Txerto. Bueno, saltzeiteko. Hemen,
tipulatxak edo txalotak, hiru dauzkegu, 2, 3, 4, zuek nahi duzuen tamainen edo bota, bakoitzan arabera, hemen ez da hola neurri zehatzik, esan nahi nuke ez, batzu izugarri gustatzen zaie, baratxuri bat gehitu nahi bat dizue gehitu. Bai, eta bestela bakizu hor beste aukera bada, ze esaten da, apur bat, tipulatxa badala, baratxuri eta kipulan arteko erdibideko zerbait, eta orduan batzuk egiten dute, tipulatzik ez izan, eta erabili kipula bat, eta berakatza talpare bat. Eta orduan, nik ala ere beti beste aukera itxu dut, Zein, bigarrena? Ani maite mindu bat, nahi zonen maite mindu bat. Bai, tipulatzak. Ni batu zer, mozteko garaian, beti hor geruzatxua geratzen da, eta txak, eta ez da ondo mozten. Orduan, berarekin burrukan ez ibiltzeatik hartu, eta naiz, beti kipulan klasiko handi bat. Eta zuritzeko errezago da kipula. Eta handia bada. Eta gehiago, eta gaina berakatza jaionia jara. Berakatzik gabe zin gara bizi. Nola biziko berakatzik gabe? Bale. Bueno, txirlak? Nun eusitxuzu. Hauek? Hartan non? Legala di hor da. Bai, legalak die. Bueno, bakin duen izazen. Ez. Ze badakizu gertatzen diola olakoak, horre ere badago. Ez da falsifikazio txarrak ez, baina, ilegalki harrapotetako itxaskian eta salmentatalakoak, hori nik uste beti egon dela, baina noiz behin kentzuten diolakoetak. Gehien bat krisi garaia. Nik uste azken finen bide bat edo ez, ezintasunen aurren badela jendea, nola bait, diru edo... Diru bat ataratzeko aukera. Eta hori, itxaskiekin eta olakoak entzuten die. Eta jarri gaitzezke empatizatuz bai alde baten eta bai besten. Azken finen krisi garaien edo besterik ez bali mauke ahora zeozera mateko edo hortiken zeozerratera nahi duen horren azalen jarrita esango ez du. Behintzat, bide... Bai, behintzako etxerako bada ondo. Baina gero, zuek ez eskatu, gero nahi dut esan, besteak kontrol batzuk eta pasatzen dituzte, etiketatu badao, hor... Gertatzen da, itxaskiak txarto janez gero, ez da broma, Ni etzai gertatu, baina jendea ikusi dut, itxaskiak gaizki daudela, eta hor da, datorren udarako iten duzuelako garbiketa potente bat, tripabota beharrean. Orduan, holako zerbait erosten duenak, eta normalean hor presioan da aldea goten da. Berme hori ez, azken zinen, holako azterketak pasa ditunak eta legalki hartutakoak beste berme batzuk izaten ditu, baina, esan dakoa. Eta hori egia izaten da pribatuan, jatetxeak eta holako gauzak eta lehen entzuten zamaia, gaur egon ezin dire arrizgatu holako zerbaitera, holako produktuak hartzera, zerbait gertatu ezkero. Hori da, Zuk erakutzi mardu zuk eroretik etatuan, nondik ekarri dan, ze koizlek ekarri zut. Hori da, azken zinen eta arraindegik berdin. Betxo bakizu, enekiela jaionen, legonian hitz egiten oierrekin, oier, sukaldaria da, eta guraso gure eskolan, eta nik enekiena, ni badakite horre, katerineko enpresetan da, nik lanean ibili nintzenean, hor dena apuntatu bazan. Ekoizle guztien bakoitza etortzen zanean, ekartzen zizkizun, produktu guztien, etiketatua, apuntatu, noiz ekarri zuten, nola ekarri zuten, ze kaduzidade daukan, referentzia eta hori, dan apuntatu behar zan. Gero hartu eta denen muestrak hartu behar ziren, prestatzen zenuen guztian gorde, izozgailuan sartu, eta hori egiten zala, egiten da. Horako enpresetan badaki. Baina nekiena da, jatetxeetan ere, gaur egun, eskatzen dietela, ekartzen dizkieten, izoztuak erabiltzen baituzte. Ero berdin zait, haragia dana hartu eta etiketa guztiak apuntatu egin behar dituzte, nahi eta nahi ez. Trazabilitatea, azken finen gaur egun gaina, hori jarraitu beharreko pausu bat da, derrigor, azken finen edozin gertatutare esaten dena, bizkarra zaindu behar dezu. Zetortze zaizkizu eta, ze eman duzu jaten, tal, haragi hau izan da. Zein erosin eta horra apuntatuta duka. Haragia ekarri ditonek, zan lote hau, haragi lote hau zan, eta horrekin, tiraka badakite lote hori nundik etorrian, nundik ez da. Listo orduan? Bai, bida, gaina jarriko zaitut lanen. Kasu honetan izango da, oskoletik ateratzea. Mesedez? Hemen, tori, metxen. Dena eskura eta dena prest. Haragia nahi duzu bakarrik? Bat, eta bi. Eta nire hasiko naiz, hau dena martxan jartzen eta gorritzen. Beraz, esan dakoa. Tipulatxak gorritzen jarriko ditu. Botako diogu tomatea, zatituta.
hola da dotxo eta moztuta. Botako diogu bongole edo onako txirla hauen urpiskat eta gero perrexile gatzean ondu eta listo. Horrek daramatza gutxi gora bera 11 minutu falta zaizkio. Aztu zait gatzean ontzea tita baten aterakoet, gatza gehituko diot, eta bueno, jarraieko pausu belexe izango dira azkeneko bideo txonen ondoren. Kaixo Marisa! Hola, egunon! Hemen txelorenak bidali ditun, txitxarroak, bakailua eta muskuiuk. Portauzea. Todos ondo. Bueno, Lorenak esan digu 3 belaunaldi ditun arraindegi badela, ia 70 urtetako ibilbidea, eta bueno, historian jabea edo historian jakitun zuzeala. Kontatuko zen iguke? Bai, bida. Bueno, pixkat hasi zien nire gurasok hasi zien, hartzaile ziren behar, orduan kanbio bat intzuen ikaragarri. Nire nahiko negotziantea zan, eta pentsatu zuen taberna bat hartzea ezkondu zienen ikasteitan. Eta, bueno, nire amazanak Alegrine bazauken arrendegie, orduan itzen zuen moton juten zan Alegria, nire amazana, eta gero taberna erabiltze genduen. Eta nire atxe ambulante ibiltzen zan goizen, juten zan Goierri aldeko parte hau, atxalde naparraldea. Eta, bueno, tabernan hasi nintzen, 15 urtekin erabaki zuen, bueno, erabaki nuenik ez nula ikasi nahi, orduan lanez eitu barra zean. Eta orduan pentsatu zuen lokala eostea, lokala eosi zuen, montau ziaten, 15 urte nauzke. Ni etortzen nintzen Aristraingo langile guztiekin autobusen, ume banitzen. Gu etortzen zen langile jasotzea eta aprobetsatzen gendun da karneta arte haiekin etortzen nintzen. Eta bueno, nik inorrez nuen ezautzen lazkau, porque ni ez nintzen lazkau, ni ikasteitako naiz. Eta jende, bueno, oso ondo nartu diue eta urte asko die, nik uste jende portau diela gurekin, nik beti eskertzen aitzen naiz, jendei. Eta gure partetire pensatzen dut zerbait jarriko gendula, jende gukin ondo duteko. Eta, ez dakit, beste... Bueno, zuek egin bat jarri duzuena ere bai jendeantzako da zerbitzu osoa ze. Zerbitzu, lana egiten deu, oporrak ez dugu ite, bueno, esan ez dugu izte. Igandetan lana egiten deu, zerbitzu daukeu tabernatako. Ordu, gure lana oso lotu da, baino hemen zeitzen dugu. Bueno, jubilatzeko, kasu honetan Lorenak bidali nabona arraiaki, baina zu ere Lorenaren gana joaten zara hainbat alditan motokarroakin. Hoi nire gizonan kapritxo izan zen, eta motokarroarekin itxitu rekorrido txiki, porque kotxek, lehenengo ikeren duen kotxekin, baina aberiatzen ziren asko. Honbeste arrankauta honbeste zehatu, eta motokarrokin soluzio bat. Niretzako soluzio bat. Bueno, ordu ni hemen gelituko naiz nahi batzu bezeroari atenditzen eta zu Lorenan eskarie betetzea. Venga ba, eskerrik asko. Rolich! Rolich laguna da, Bai. Txirrindula usten dizunerako, betxo? Lana da bakizun nunein? Kak, arrain eroten, take away! Take away. Ostra, puntazo, Hori izugarrizkoa, eta jasangarria gaina. Bai, betxo, bizikletana... nik uste duen, gaur egun, hiri handietan da, gero eta oitxuago gaude, eta olakoak ekusten ari gara, Durangaldean bintzat hor badago, olako enpresa bat, egiten duena da, etxea ematizutan jana, eta bizikletan ibiltzen dira. Batzu badaukaten motorra, baina bizikletakin asko. Eta egia da, aparkatzeko tokirik eta ez dien egoten dolako lekuetan, askotan bizikletakin hobeto ibiltzen dela. Leku askotara joteko hobeto. Egia da, aukeran hortarako, Zarautz bezalako herri bat hobeto dela. Lixua, aldapa handeiri badiz, Hernani baten hartu, eta segun ondan, eta eroan gora ego behar, kamposatu, eta ero bera, eta ero gora, eta segun on bizezen... Bai, San Franciscoko batez esango lizuke. Eta, zu egon zain inoz elantxoben? Bai. Elantxobeko aldapa, han ikuste ikuzu elantxobeko amamasarrak, han egunero ibiltzen diena herria gora eta bera, eta hankabolak, jai honek, baina horako hankabolak ez honek.
honek txikonek norbait behar badegun ematen olako espedizio baterako, elantxo ben hartzea dauka jendea. Olako aldapa. Han bizikletan, elektrikakin. Geroz eta ugariko diela. Bueno, saltza. Bongole saltza, hemen tipulatxa gorrituta. Jarraian, udare tomatea kontserbakoa edo ontziratutakoa txikitu eta sartuta. Gure txirla, ura, elixirra, barrura, perrexila, gatzean ondu deu eta listo. Da hola hor pixka eta agortzen. Bien bitarte hortan, honi sua gehituko diogu, hortxe, tope. Eta esandako erreboio hauek markatu eta sartuko dizkiogu labekoari. Zuk esaten dira zeunean, atarengo izkizu. Bale, zema falta zai, 4 minutes. Lau. Beste pare bat eta atera mesedez. Bale, zuk esan da, ni presna hor. Bai, hori da, hemendiken... Bizikletan ibiltzen dien suhiltzaiek bezala. Oikin ibiltzaiek suhiltzaiek. Beharko ibili? Nola? Baina nola bizikletan, ez aldauke beraien kamioen eta edo esaten dena kamioia edo... Azken tendentzia ez dakiz, oin bizikletan. Bizikletan ibiltzen direla suhiltzaiek. Ze garaitan bizizea zua, Azaldu. Ni ze garaitara jungo nitzak. Bueno, suhiltzaiek, garai batean gaur egun, ezinezko izango zanez. Gaina, bada, suhiltzaien lana bada lan bat, ez zeinek eskartzen duen, askartasuna, eta berdina zute bat, istripu bat, edo zerbait gertatzen denean, minutu batean bertan egotekoa, ez? Baina garai batean Europan bizikletan ibiltzen ziren, da hor Euskal argazki batzuk gero ikusi ditugu, non bizikleta eta azpian kuadroa izango zen tokian, mangera bilduta eramaten zutela, eta horrekin, joan behar tokira jun, eta ondo berotuta iritziko ziren behintzat. Bueno, serio, hori, esan, asmakizun handi bada, asmakari handi bat izan daiteke, baina iaz edo aurten goturra medio, nik ikusit olako bizikletatxon bat, urdai azpikoakin. Azpia? Bai, ardo botile bat egin, orduan bizikletak joku ematen du, gauz askotako izan daiteke bizikleta. Hori jara 2.0, Jaione? Hoixe, gure saltza doi inda dago. Sua jaitsiko deu. Betxo, nola dago, ze kolore hartzen nahi dien, irakiten hemen plo. Bai, eta gure erreboia gehiagi pasa baino lehen. Gure zuzendari jaunari, Jaione Mariaz Jorrena, pelota ikan nahi bedizu. Hau, bedi hau, hartu. Arrautza batzuk hemen puskatu honan, txak, 3 labo arrautza. Zutan jarri, emeki hor, plo. Eta arrautza horien zuringoa egin da eta gorringoa gordinak atatzei ezu. Ogi egon batekin, eta aurresku egiten dizu. Bai, eta 3 aurresku honako erreboi honekin. Bai, hori bai. Baina nahi dut esan, hor dirua presio eta ez dakitzen, merkea nahi dugu laikea. Beste honetan, hau ja da 2.0. Eta gabonetarako benetan, errezeta oso interesgarria. Bai. Gehiegi jaten duen honetan, nik uste dut, sarrerako gauzapare batekin. Gero, hau, bigarren moduan, eta listo, konpota, Eta bukaeran esatezu, behin hau jandan, ia beste bizira joateko ere presnau. Bizikleta gabe. Utzi guztue honako erreboio xerra guzti hauek markatzen, bertan sartzen da gozkion 4-5 minutu txoiek ematen, eta plateraratzeko pres gaude hueltan. Ze usaia... Bueno, lan guztik aurreratuta, plateraratzea estiketzaigu, falta, orduan. Lehenengo. Zein platerakin hasiko naiz. Pero horrek ikusten. Oinarrian, patatak. Oe gisa. 1, 2 edo 3. Razio 8 zigor. 2. Tamaina hontan, zer? 3 bai? Bai, nik uste beharko dula, Arraie... Platerroneatik ordainuko gona, ondo ordainduta dago. Bueno, hemen kalitatea dago, alde guzitatik. Behiratzu nahi diozun tokitik, Bai, arraia, patatak nola prestatu ditugun, saldak, eta esan dakoa, garrantzitsua, kasu hondan, errezeta hondan, oso garrantzitsua, salda. Hortarako arrai on bat erabili dugu, kalimotxo egiteakoan bezala, ardo on bat behar danean, salda on bat egiteko, arrai on bat erabili behar da. Eta hortik ezer txarri ez, eta gero gaineko hau. Bale, hemen, hortzen, pintzak hortik ibiliko lleba, Bai, ibiliko di, hemen non bait. Hasiko gara, klin, klan, klun.
hor pintzak. Gaineko azkenekoak ematen ditu badenak. Ez? Izaten da. Eta, bueno... Era horrenekoak. Gure azken nukitue. Persil. Olioa. 1, 2, 3... Bueno, hau nahi eran, Bai, ez die... Sortzi ez die ezetan nahiz. Osa, 7 jartzen baitu? Ez. Bihotzak die, ero malkoak. Ez dakit. Baina, bueno. Ona. Errebollo arranditsua, gure gaurko errezeta. Ala bongole. Ba, hori, ala bongole. Hortxe. Ala bongole, ero ez bongole, goi mailako errezeta. Zik, arralditsua sentitzen ezen hori dastatzen, jaiona. Hondik dastatzen hastiko azaude zigor. Probatu. A ver. Aurrena. Hauztuta du izango dela aurreneko aldietakoa? Bueno, ez, falkatu, noski. Oin esaten nintzen. Ze arrai, tomateekin normalen ez da jaten arraia, baina, bueno, gero, bai, azteza da. Atuna, zapaterua... Bakaioa. Bakaio bizkaita zentzen. Arra dau. Oso, ona, Eta patata daude, bere puntxun. zoragarri, eta zaporea. Arraian zaporea hartu dute gainera. Hala ere hau jaione, nik uste dut, gaur, ditzen du nuen, bizikleta gainean dastatu hartu dukela, ez? Bizikleta gainean dastatu. Segi zu bizikletan bila, nik aldituko nahi zen. Karri? Baitza, gutxi hemen, eta erosutan ajateko. Ez. Ni barkatu hemen dauden letagin zorroz guztiok presto daude kontuz, Horretik onena izango da, hau, hemen isil-isilek jatea. Hori da, eta biharkoak, oaingoak, hau bukatzea. Eta zuek badakizuet bihar hemen izango gara, beste errezeta batekin, kasu hontan zigorren eskutik, txintxo izan, ongi izan, eta txalde hona pasa. Arte.